Euskarazko pizgarri fiskalei buruz hizketan ekin diogu kongresuaren bigarren eta azken saio honi, eta orain segidan bestelako azalpen mota bat egingo diogu tarte, dialogatuagoa izango da, eta oraingo honetan gainera, musika industriari, euskarazko musika industriari, eta honek euskal ekonomian ekartzen dituen onurei buruz ere arituko gara, eta hasteko eta ben, Olatz Salvador, ezaguna duzu ezta, txalobero bat, aurrera, Olatz. Eta eseri egingo gara, oraingo honetan jarlekuan hartuko dugu toki. Olatz, aipatzen nizun, gaurko ez, hizketaldi honen pixka bat helburuak hauek zirela, ekonomian, ze askotan, ez, sortzaileok sormenean kokatzen zaituztegu, pizgarri fiskalei buruz ere klase magistrala ere jaso berri dugu. Sormena eta fiskalitatea, badatoz, gertu izaten dira, baduzue berririk sortzaileok. Bueno, harremanetan egon margera noski behintzat sorkuntza hogi bide izate aukeratu dugunok horrelako gaiekin, azkenean horrelako gauzen menpe ere bagaudelako. Gaurko solasaldiaren izenburua gainera, Euskadin rock and rollak ez du dirurik ematen. Hala da? Hala zen? Kasoz kasu pentsatzen dut, nik uste dut leheno diru gehiago eman zuela, orain industria asko aldatu dela, eta bueno, denok dakigu ja diskoen salerosketa eta hori guztiz galtzen ari dela, iaia guztiz, eta beste formula batzuk topatu beharrean aritzen gerala, baina bueno, streaming plataformek eta musika kontsumitzeko edo entzuteko eraberriek ez dutela asko laguntzen. Bide honetan, galdetuko dizut, hasteko eta behin, eta gaian lurra hartuz, hizkuntza gutxituan ekoizten den musika industriaz, ezta? Kongresu ere, hildo horretan ari delako garatzen. Sortzaileok ekonomian duzuen abiapuntua. Akaso, ez da ez, elkarrizketetan, ohiko abiapuntua izaten, ez? Inpaktuarena ekonomian, baduzu kontzientzia, nola ikusten duzu gauzia? Egia esan, ez dakit hemendik zenbatek ezagutuko nauten, baina nik nire kasuan ez daukat nire burua artista honditzat edo ekonomian eragina daukan artistatzat, ez? Pentsatzen dut, bai Euskal Herrian, baina batez ere hemendik kanpo badaudela ekonomian eragin asko zondiagoa eduki dezaketenak, eta egia da gu euskal musikaren industrian aritzen geranok ere ez gaudela inoituta mainstream izatera edo masak mugitzera. Naiz eta badagoen ni baino askoz volumen handiagotan zenbaki aldetik batez ere mugitzen den artistarik ere. Akaso, txikitasunetik ere, aipatzen diralakoak ez, ausardia edo behintzat kontzientzia edo behintzat ez dakite hori izan daiteke. Apaltasun hori, gehiagizko apaltasuna ere, edo benetan uste duzu ez duela halako inpaktua? Bueno, badago proiekturik eukidezakena inpaktu handiagorik ez, badago, estadioak edo areto handiak betetzeko gai den euskal artistarik euskara hutsean arituta, egia da salbuespenak direla esan dezakegula, eta euskararen bideak agian nire esperientziaren arabera behintzat, beste leku bat eramaten gaitula, edo beste leku batzuetara, eta gure txikitasun honetan ere, badaudela zirrikitu batzuk harakatu ditzakegunak. Aipatu duzu, akaso, gaur aretoan, Europa osotik, tokien batetatik ditugula aditu eta gonbidatuak, zentzu horretan, akaso gu jakinarren, euskaraz hasi zara, euskaraz bizi, euskaraz ekoitzi, hau jakina da, erantzuna, akaso, euskaldunongan, baina hasieratik argi izan zenuen, zure sormena, euskarazko sormena? Ez dakit eunera argi, baina bai, konbikzio osakon batetik egin izan dudala beti, eta nire ama hizkuntza euskara den aldetik egia da kontrako agian traizio bezala bizituko nuela, ez nire buruarekiko eta jaso duanarekiko eta hor daukadan ondarearekiko pentsatzen dute ardura batzuk ere baditugula.
Egia da, aldi berean ez naizela sentitzen ere euskararen salbatzaile, baina bai kontraesan handi bat irudituko litzaidakela nire kasuan euskaraz ezaritze hori. Hori, beraz, ez dakite nozioz, barnetik, sentitu duzu, euskaraz ekoizteak mugak jarri dizkizula? Lehen esan dakoari jarraiki, sentitu dut beste bide batzuetatik eraman hauela, hau da. Finlandian egon naiz Euskal Jaialdi batean, Italian egon naiz Udine izeneko eskualde batean bertan hizkuntza gutxituen dekin lotutako jaialdi bat osatzen delako, Japonian ezagutu dute euskeraz aritu den jendea, berriki Bartzelonan izan gera euskerazko podcast baten bitartez bertan emanaldi bat egiten eta ezagutu nuen besteak beste pertsona bat alemana dena jatorriz eta euskara ikasi duena. Orduan, uste dut euskararen mugak guk uste baino agian guk geuk jartzen zizkiogola mugak gure txikitasun konplejo hortatik eta badagoela interes bat euskararekiko mundu mailako leku askotan. Jendeak jakin mina handia daukala eta balio handia ematen diona, hemen ematen dioguna baino handiago agian. Eta horrek ere indartzen hau eta laguntzen dit sinistera daukala bere balio hori, ez? Batzutan agian ekonomikoki ekonomia hutsari begiratuko badiogu agian desberdina izan daitekela, baina aberastasun hori ere neurtzeko beste parametro horietan fijatzen bagera oso aberatsa izan daitekela. Zentzurretan, aipatzen duzu, euskara edo hizkuntza gutxitutzat hartutakoen zirkuitu propioak ere egon badaudela, ez? Geurean nazioartean, hizkuntza gutxituen ekoitzitako musikaren berririk baduzu, ze egia da, garaiotan, abesti bakarrak askotan jasotzen ditugun, ez? Garai bateko diskoak izan barren abesti bakarrak, baina esate baterako euskaraz eta katalanez ekoitzitako abestiak, orain aste gutxi, ez? Euskal ekoizleak, katalanak, bi hizkuntzak batuta ere entzuten ditugu abesti berean. Zeren aurrean gaude, horrere antzematen da, halako berrikuntza bat? Izan daiteke eta justu orain hori aipatu dezula, badago artista katalana bat, Judith Nederman izenekoa, eta orain atera du euskaraz eta katalanez osatutako epe bat, eta ni ibili naiz bertan itzultzaile lanetan, eta euskarazko sorkuntza prozesuan, eta abesten ere bai, ez? Orduan, bai ikusten ari naiz, saretze bat euskara gutxituen artean, eta jakina da hemen badaukagula aliantza sakon bat herrialde katalanekin, Galiziako herrialdekin ere bai, eta orain ari dela asko egikaritzen, agian leno egon zitezken beste erabateko muga politiko batzuk, eta orain ikusten da beste muga batzuk zabaldu direla eta beste interes bat pizten ari dela. Berriki Madrilen izan ginen ere, izan nintzen idazle, aktore eta euskal kulturarekin lotutako pertsona desberdinekin, eta literatur jaialdi batean izan ginen, euskal lehioa edo izenekoa, eta mendikan beti aipatutako konplejoekin uste izaten dugu ez dagoela interesik euskararekiko, eta egon badago, aretoa beteta egon zen, eta horre ezagutu genuen Madrilgo jendea euskaraz mintzo zena, eta azkenean, nik espero dut gora jundaiteken joera bat izatea ere kanpotikan pertzibitzea euskararen balio hau, eta bertan ekonomiari buruz egiten ari garelarik agian jende gehiagora iristen den momentuan piztea benetan interes hori, eta horrek bultzatu dezakela ere ekonomian eragina izatea gehiago izan gaitezkelako. Esan genezake, akaso gehiago antzematen dela penintsulari begira, hizkuntza gutxituen arteko ez dakit, halako aliantza bat antzematen da, egungo sortzailean artean. Hori ala perzibitu daiteke, ala uste duzu, aipatu duzunaren arira? Bai, hori izango nuke, eta hori azkenean euskara hutsean sortzeak hori eraman gaitzake pentsatzera euskal eremutik kanpo ez daukagula biderik, eta falazia bada, egon badago bidea, eta saretze hauek kriston indarra ematen digute, ikusi dira proiektu askotan azken boladan ere,
Eta, bueno, uste dut, empatia horrek berak ere laguntzen duela proiektuaren garapenerako motivazio hortan, sentitzen ez gaudela bakarrik, ez gerala uste bezain txikiak, ez uste bezain arraroak. Eta atzerriko aretoak betetzeko gaitasunarekin, eta horrek inpaktua badu ekonomian, ez bakarrik bertakoan, baita atzerrikoan ere, ezta? Hori da, eta gainera, onura hauekin lotuta ere, hemen badaukagu askok agian ezagutuko duzue Etxepare Institutua, eta horren bitartez ere laguntzen dira eta babesten dira horrelako egitasmoak, eta azkenean laguntza guztia ongi etorria da, eta horrere jasotzen dugu beharrezkoa dugun babes hori. Geurera itzuliaz, euskarazko musika industria. Galdera zurrunak dira hauek. Euskarazko musika industria existitzen da? Nola definituko zenuke? Nola kokatzen duzu zure burua paradigma horretan? Olatz? Errealistak izango gera, eta egia da euskara hutsean sortutako musikaren industria iaia anekdotikoa izan daitekela. Bertako musika industria sostengatzen dela asko euskara hutsean ez diren edo euskaraz ez diren egitasmoetan, eta pena da, baina azkenean irisgarritasuna oso desberdina da, eta hemengo industriako zenbaki handienak manejatzen dituztenak, egia da, beste interes batzuk dituztela, ez? Badaude proiektu asko noski euskara bultzatzeko sortutakoak eta industrian ere eragina izan dezaketenak, eta bagaude euskara hutsean sortu eta bertan impactua edo lortu nahiko genukenak. Baina egia da, guke gure burua agian ez degula ekonomiaren eragile bezala hartzen, lehen aipatu bezala. Akaso hori ere ariketa bat ere izan daiteke, azkenean ekonomia, inguruan dugun are bada unerokoan, izan daiteke astapen bat, egia da, euskal musika industria edo zati bat euskaraz ekoizten duena, kasu honetan, bada gai, Barakaldoko erakustazoka betetzeko, esate baterako areto hau beran, Kursal Jauregia, badira gehiago ere, bada zirkuitu bat, aipatu duzu, peninsulan, atzerrian, tira, ez dakit, eragiteko gaitasun hori, akaso uste duzuna baina gehiago ez alda? Izan daiteke, bai, eta arrazoi dezu badaudela proiektuak eragiteko almen handikoak, eta agian musikaren industriaz gain tekla gehiago jo dituztenak, ez, irisgarritasun hau lortzeko, egia da hori gure industriare asko galdatu den honetan demagun sare sozialak eta horrelako tresnak ere ezinbesteko bihurtu direla gure lan hau garatzeko, eta agian jendea fidelizatzeko edo, eta hor formula desberdinak egon daitezkela pixkat mainstreamago bilakatzeko musika hau. Egia da, eragile guztiak behar ditugula, komunikabideak ere ezinbesteko tresna dira, eta bertan ere badaudela olako kuota batzuk euskarari dagokionez, naiz eta aukeran pixkate txikiak izan. Baina bai, egia da azkenean ekosistema osoa osasuntsu mantentzeko eragile guztiek eduki behar dutela garrantzia, eta zuk aipatu bezala badaudela proiektu batzuk lortu dutenak eragin masiboago hau. Bai, ze askotan makina erremintaren bi urtekoa Barakaldoko erakustazokan mundu mailan ezaguna oso, eta kaso ez gara jabetzen. Parera iristeko gaitasuna ere badugula, ez da euskaraz sortuta, eta kasunetan euskal musika industriatik etorri daitezken jarduerak, naiz eta kaso alako izenburu edo klasifikazioak batzutan balio propioak izango lituzke, balizko musika industria honek badauzka, uste dut baietz, ezta? Bai, nik uste baietz, euskaraz aritze hutsak uste dut balio batzuen barruan kokatzen gaituela, pentsatu nahi dut behintzat, uste dut autu bat dela, eta badaukala militantzia puntu bat, badakigulako industria horrela hitz larriz hartuta edo munstro handi hori bezala hartuta, ez dela bereziki ona edo ez gaituela sarituko euskaraz aritzeagatik, ez, streaming plataformek sarituko dutena da zenbaki handiak dauzkan proiektu hori, ez, eta
eta orain gainera gero eta basatiagoa ari da bihurtzen, adibidez Spotify plataformak zigortzen ditu entzule gutxi dauzkaten proiektuak, eta bueno, esango nuke 1000 entzule baina gutxiago dauzkan proiektuak zuzenan kendu nahi dituela, ez? Orduan Spotifyrekin badaukagu erronka handi bat, eta bueno, lako plataformekin badaukagu erronka handi bat, ez dutelako saritzen gure lana, baizik eta zigortu, eta ja, bueno, guri onura ekonomiko bat ematetik urrun, ze gure streamingengatik jasotzen dugun dirua esan dezakegu limosna hutsa dela, 0, euneko 0, bat dela, ez? Orduan, hortikan urruti pentsatzen dut sortu beharko genituzkela gure espazio propioak hortarako, ez? Azkenean, industria horrek irensten bagaitu eta asimilatzen bagaitu, uste dut desagertu gaitezkela hor, eta ez digula horrek ekarriko soluziorik. Zer, gaur egun, azken batean, industria honetaz ari garenean, zuzenekoaz ari gara, baina noski, baita gerora konsumitu beharko genuken horretaz, ezta? Horre badago ardura puntu bat, hala ere galdetu nahi nizun esate baterako Spotifyren aurrean, Olat Salvador bakarri doa, nola planteatzen dira alako gauzak, ze azkenean, izugarri handiak diren korporazioen aurrean gaude, nola txikitasun horretatik, nola jokatzen duzue? Hori da erronka, ez? Eta hori, orain iritsi diren honetan, guk ere tresnak sortu beharko ditugu, orain arte ez ditugulako ezagutu plataforma hauen erraiak edo, ez? Eta ez dugu jakin ze trampa diren azkenean, ze troiako zaldi bilakatu diren guretzat. Orduan, musika entzuteko erak kontsumitu hitza ezait bereziki gustatzen, hori, ez? Dakarrelako bere horretan gastatzea edo desagertze hori, eta industriak dakarren presa hori, kontsumo hori, ez, azkar entzun, eta gero desagertzeraino, desagertzera iristeraino, ez? Orduan, gustatuko litzaidak beste parametro batzutan ulertzea dena, ez? Musika ez kontsumo biakatzea baizik, eta, bueno, ezakit ze beste hitz topatu dezakegun, entzun, erreproduzitu, zabaldu, ezakit. Beste parametro batzutan, eta baita musika sortzeko abiadurak ere eragiten du gure algoritmoari mesede edo kalte horietan, musika etengabe ateratzen ez badegu gure kalterako izan daiteke, eta ez gaituzte sartuko zerrenda famatu hauetan jendeak gure musika ezagutu dezan. Orduan, badaude hor plataformaren logikek sortutako perversio batzuk, ez? Eta nire kasuan behintzat nire osasun mentalaren alde erabaki nuen logika hauetan ez sartzea, baina egia da estrategikoki ikusten dudala behar bat gu saretzeko, euskaraz sortzen dugun guztiok, eta pixkat denak batera aritzeko hau eraldatzeko tresnak sortu nahian edo. Digitalki ere saretzeko, ez? Egia da, unotan, atzo esate baterako, burujabetza digitalaren auziaren mai gainean zegoela, eta azkenean plataformek agintzen dute, baina plataforma horiek nondi datoz, edo ze ikuspegi, ze norabide eta ze hizkuntz politika. Zentzu horretan galdetu nahi nizun, guzti honetan, emakume sortzaileen kasuan, halakoetan, ari gara, nolabait erraldoien aurreko borrokak izan daitezkenak, baina nola dago gauzia? Hizkuntza gutxituan aritzea, emakume sortzaile, musikari, nola parte hartu daiteke balizko musika industria batean emakume ahaldundu gisa? Hau ez da izango ariketa erraza, ez da? Nola dago kontua? Ez da erraza, eta euskeraz sortzea, euskara sortzen dugunak gutxi bagera, euskara sortzen dugun emakumeak ere gutxiago, ez? Eta, datuek diote, behintzat Euskal Autonomia Erkidegoan holtzan gauden emakumeok ez gerala iristen, edo 1,5 inguru gerala, ez? Orduan, imaginatu hor, zeharraro sentitzera iritsi gaitezken. Hor ere bai sentitzen dudala noski badagoela balio bat, eta moldeak ere pixkanaka, esango dugu aldatzen ari direla, emakume gehiago sartzen ari gara neurrian egiteko berak ere aldatu ditugula, eta uste dut, bai diskursiboki eta bai metodologian edo eszenatokian egoteko eran, edo uste dut ari gerala molde batzuk aldatzen, gure artean ere saretzen hori justo
Euskal komunitatean lehen esan dudan saretze hori gertatu beharko litzateken bezala, emakume kasuan ja gertatu da, eta uste dut iaia biziraupen gai bat izan dela, ez? Eta bai ari gerala elkartasun hortan alduntzen, baina egia da denok pasa ditugulako prozesu komplikatu xamarrak eta ez dela kasualitatea. Ederki, denbora agortzen ari zaigu, eta azken txanpan sartu horretik, ez dakit baten batek nahiko lioken zerbait galdetu, Olatz Salvadorri, baduzue tartea orain, aukera emango dizuegu. Gustora ari zarete jarraitzen. Azken txanpari helduko diogu. Bai? Bai, bada galdera bat. Buen día, muchas gracias. Egunon, oso interesgarria izan da, eta galdetu nahi nizun, musika euskeraz egiteak, eta ez izatea mainstreameko zati, ze musika industria mainstream horrek formatu batzuetara, eta musika jakin batera egitera behartzen zaitu. Horrek askatasuna ematen dizu zure sortzeko garaian, mainstream horren mende ez egoteak? Euskeraz musika egiteak askatasuna ematen dizu? Beraz, bale. Itzuliko diote, bai. Eskerrik asko galderagatik eta oso interesgarria iruditzen zait. Alde batetik sentitzen dut baietz, askatasun bat ematen digula hain gutxitua izate horrek, baina beste alde batetik ere komunitatean, gure komunitate txiki hontan, nire kasuan behintzat, pisu handia hartu dudala iruditzen zait, jendea ari da nire kasuan behintzat nik idatzitako gauzak tatuatzen adibidez. Iruditzen zaidala gauza oso ero bat, eta orduan bai sentitzen dudala ardura handia idazten dudanarekiko, naiz eta zenbaki gutxi horiek askatasun bat eman dizadaketen. Nik garrantzia handia ematen diot idazten dudanari, eta beraz, agian izan daiteke nire kasu propioan ez izatea askea, baina ulertzen dut bai izan beharko litzatekela espazio askatzaileago bat eta esperimentalago bat. Egia da, ni neurri batzuetan banagoela nire publikoaren menpe, azkenean behar dudalako entzulego minimo bat, eta horrek agian muga batzuk izan ditzakela, agian ezin ditu dela 20 minutuko kanta instrumentalak egin bapatean, eta hortaz bizi, baina bai sentitzen dudala neurri batzutan baditu dela horrelako askatasun puntu batzuk. Osak, bai eta ez. Está bien, bueno, muchas gracias. Eskerrik asko. Ni Suitzako erromantxe komunitatearen ordezkari naiz, azentuagatik etzen nuen ondorioztatuko, eta iruditzen zait baietz erromantxe musikak sentimendu eta nortasun askoz ere handiagoa duela, mezu potenteagoa mainstream musikak, baino, ez da, mainstream musikak ez dauka mezua, eta nik Instagramen aurkitu zaitut. Lotuta, agian hemen barrutik ez gara konstiente, baina gogoratzen dut duela gutxi Jorge Drexler sortzaile uruguaitarra ezagutzeko aukera izan genuela, eta berak esan zigun beste komunitate askotan kantak maitasunari buruzkoak diren horretan, eta askotan maitasun erromantiko bati buruzkoak, hemen kasuan kanta identitario asko daudela, eta letra askok identitate bati buruz, eta agian existentzialismo batetik sortutako kantak idazten ditugula. Orduan hori oso interesgarria egin zitzaidan, eta agian baliteke horrela izatea eta gu ez konturatzea hortaz. Ederki, badakit galdera gehiago badaudela, utziko dizuegu orain badugu tarte izango dugu kaferako gainera, Olatzekin gehiago solasteko tarteare izango duzue, badakit badirela galdera gehiago, edo zein kasutan azken txanpara sartuko gara, azken baditut bi galdera, baina izango dugu tarte gehiago Olatzekin zalantza edo eta ekarpen edo eta esperientziak partekatzeko. Beraz, denbora gainera etorri zegunez, Olatz azken txanpan sartuta. Inbertsioak aipatu ditugu, pizgarri fiskalak, badakite kosta egiten duela, gai hauetaz aritzeak, kontzientzia izateak aso inpaktu ekonomikoa baduela, sorkuntza jarduerak, kultur sorkuntzak, ekoizpenak,
badu inpaktu hori. Ez dakite aurrera begira, nola ikusten duzu, batetik akaso konsumoa bera ere sustatu beharko litzatekeela, baina zeuk akaso horren kontzientzia gehiago garatu eta ekonomikoki gehiago aztertu sakondu beharko litzateke euskal musika industriaren egungo egoera, etorkizuna, garapena, horri arreta jarri beharko genioke, gaur ala jarri diogu bintzat. Bai, noski. Noski garrantzitsua dela eta egia da duela urte batzuk pentsa ezina litzakela sortzaile batek erabakitzea musika berogide bilakatzea euskera hutsean sortuta, ez? Hau hemen, historikoki beti musikari uste dut guztiek gehienek izan dutela beste lan bat bateragarri egiteko sorkuntza hori bera, ez? Eta orain, uste dut, ari gerela horrere alduntzen eta guk ere erabaki hauek hartzen eta justo hori sostengagarri izateko behar dugu industria sendotzea, ez? Orduan, bai uste dut bide hori ari gerala garatzen eta uste dut egiturak sortzen ari gerala. Egia da hemen Euskal Herrian oso aberatsa dela kultur sorkuntza eta zirkuito asko daudela eta niretzako faktore garrantzitsuenetako bat izan beharko litzatekeela oinarria zaintzea. Euskara sortutako proiektu txiki horiek babestea, hoientzat ere bide bat eginari izatea, justo hor dagolako gure oinarria, gure kulturaren pilareak edo hor behian daudela, ez? Eta adibidez, hemen badaukagu oso ezaguna den feria bat, ez? Durangoko azoka datorren astean urtero egiten den azoka bat, liburu eta disko azoka da, eta erakusleio handi bat da euskal komunitatean sortutako gauzena, ez? Eta horrek ere badaukala horrelako eragin ekonomiko esango nuke indartsu bat, eta hemen badaukagula kontzientzia berezi bat ere gaur egun beste leku batzuetan diskoa saltzea pentsa ezina den horretan, nire kasuan adibidez, ez dakit kontzientzia honek eragin da, eta ez dakit nola, baina diskoak saltzen jarraitzen dudala, eta beraz, eskerrak eman dizkiet hemen euskal komunitate hori babesten ari diren guztiei. Olatzek aipatu duen bezalaxe, bada erakustazoka garrantzitsua, sorkuntza industria lotuta hon daitekena, Durangon ospatuko dena laster, atzerrean ere, eredu badena, azken galdera, trampa, pixka bat, euskal musika industriaren kongresua, akaso euskal musika industriarena edo hizkuntza gutxietuen musika industrien kongresu bat, akaso irudikatzen duzu, egunotan batu garen bezalaxe? Oso interesgarria izango litzateke, bai, egia esan uste zer esana eman dezakela, eta agian guri ere, hau dena berpentsatzeko formulak emango lizkigukela, egia da pixkat krisian dagoela industria bezala, esan dudan gauza duengatik, euskarri fisikoak galtzen ari direlako, eta agian berrasmatu behar dugulako gure burua, Troiako zaldi guzti hauek ja bertan ditugun honetan. Olatz Salvador, mila esker, gaur geurean izateagatik, hizkuntza gutxituen irabazia, ekonomian baduen inpaktua, txalo bero bat olatzentzako. Mila esker. Eskerrik asko, Olatz.